Eta lagunen ziguratuta egon nahi dugu konpainia. Ezin hobean, leku honen etorri dira guztiak. Miluze, astera doa. Miluzeko ospakizun familiar bat egingo nuken igustora, Ez da bai da gutxi eta barre asko. Ezin falta, Ainhoa eta Maider esate baterako. Miluz entzun dut, familia entzun dut. Bai, ongi. Gure bai. Gu apuntatzen ga, familia hortara, bai. Zazpigarren saioa, gure neskentzat. Aurreko finalean erakustalditxu emon da bai, batera. Geratu ginenia zakua banatzen duen, egun ederrak dira bai, hemen postasunak eta laidasunak banatzen azteko. Momentuz, 1.226 euro neskak zuen markagailuan. Familiako kide berriak ere bai, baina ja leku hartuta Beñat eta Enara, Zarauztik. Ondo bikote? Bai, oso ondo. Sokatiran jipoia jaso genuelako, baina partida hori bukatu zen. Burua altxa eta beste kontu batzetara gaur. Eta partidak eta saskibali kontuak aipatu ditugu, baina bestalde, Beñat, robotikan ikasle eta, aditu azu orain. Bueno, zaiatzerea, bai. Zer ikastena robotikan? Bueno, programazioak eta... Dantza egiten ez da... Hori gero. Robotaren dantza egingo dugu beste. Eta Enara berriz doktoretza egiten orain. Bai, hemen gertu. Segulakoa, Biodonostian, ez da? Bai, hori da. Miluzen orain arte ikasitakoak txertatuko dituzu doktore tesian? Bueno, ez dakit. Edo alderantziz, doktore tesikuk ekarri gaudik. Ikasiko dugu gure zerbait. Bai, ikasiko geupe. Animo bikote eta zorte hon. Gure bikote berria, Idoia irati izan moduz, neskak. Ondo. Idoia da gainera, lagun handi, zuek bizak, baina ze histori politxe be bai. Bai. Zelan ezagutu zineten? Iraleko ikastaro batean, bera irakasle eta ni ikasle. Oso polita da, ahokora pilo bat ematen du hemen fitxan jarri gute, Iraleko ikasle irakasle. Ematen du hori errepikatzea asko, horregatik maite zaitu zutenik. Eta ikasle irakasle harremanetik lagun min. Hori da. Irati? Bai. Ondo. Momentu honetan ikastolan? Bai. Durangoko ikastolan zu irakasle, eta Iralen jarraitzen duzu, Irati, irakasle bai, eta animatu zarete Miluzera etortzen. Bai, eta ze poziku. Eskerrik asko neskak etortzi arren. Primeran, eta eurei esan diegun bezala, gu ere, Ilaski, irakasle, ikasle, lagun. Irakasle, ikasle, ez? Ez flipatu. Miluzea zera bat! Nola bait! Amaseme! Ez. Elkarri irakatsi, elkarren handik ikasi, ikasten dugulako. Metaforikoa. Oso ondo, ederto. Aze parea, neskak, musika zaliek badakigu baiet. Jarraitzen duzu esate baterako gaztea, maketa lehiaketa? Bueno, talde oso ezagunak aterra dira, gaztea maketa lehiaketatik. Ezagunak inala. Oso ondo. Venga, zuen lehenengo pareak horrekin osatuko ditugulako, Nordu Maira? Bai, Ainhoa. Bale, Ainhoa, gaztean maketa lehiaketa irabazi duten taldeak alde baten ze urtetan jaso zuten bestien. Guazen neskak denpara. Zea maiz. 2003. Ez? Belako. 2008. Kontuz? Biakatx. Kerobia. 2003. Osondo? EH Sukarra. 91. Zea maiz. 2012. Ez. Kotu ziru akatx? Raitz. 2019. Akulekuen! Eta Raitz ere sartu da, larri, 2019ko irabazlea bera, Raquel Arenaz artistaren bakarkako lana, aurretik Koban taldean ere aritu zen eta bertan ezagutu genuen. Gainontzean, EH Sukarra veteranoak, 91an lehenbizikoa irabazizuten eurek, Belakorena, eta gerora zeibiluia izan duen taldeak, 2012koa izan zen, Kerobia ondo aipatu duzuen moduan 2003an, eta gero, Zea maizek, 97an irabazi, 25 urteko ibilbidea osatu dutelako, eta Lain 2008an taldea 2016an desegintzen arren. Polita, 3 zuzen erantzun da, 30 puntu bikote! Pasatu gira urtetxu batzuk, Pasatu dira, Batzukin gogoratzen gara eta bertan egondakoek. Ederto, pareak osatzeko unea, Nordu Maira. Ni, enar hartu leko mesedez. Frutarbolak alde baten.
eta euren izen zientifikuek. Bestiet. Azten melokotoia. Baina gainontzeko lehiakidek ere elkartasunez egin dute. Zorte hon guazen denbora. Baienara? Gaztainondoa, Gaztanea Sativa. Osondo. olibondoa, Olea Europeae. Osondo. laranjondoa, Citrus sinensis. Osondo. zagarrondoa, Malus domestica. Hau da, hau. pikondoa, Ficus carica. kiwia, Actinidia chinensis. Hala, erto! Eta erdi brometan esan dugu doktorego tesirako igual zerbait balio edo baliatu genezakela. Hau, akaso ez dakite. Bueno, izenak latinetik. Bai, zalantzari Zelera gabe. jakin da, portxu bet. Baina, badaukazu konfesatzeko afizio sekreturik edo, saskibalioa ez gain gustatzen zaizu Urrengo frutarbola. programan. Vale. Denak esan ditugu, eta lehenbizikoan gainera. Gazainondoa, Castanea sativa, laranjondoa, Citrus sinensis, zagarrandoa, Malus domestica, kiwia, Actinidia chinensis, Chinan jatorria duelako kiwiak, olibondoa, Olea Europaea, eta pikondoa, Ficus carica, eta txalondoa, zuei orain, 60 puntu! Eta, barkatu, eskubinak Jakoba Errekondori. Torri zait berago gora. Osondo. Hauek buruz dakizkielako, pa Jakoba. Idoia Irati, hasiko gara, puntuak ibiltzen aurretik gure galdetegiak, miluze etorritaia galdetegiak erantzun behar direlako. Horan, kolore gustukoena edo? Nik beltza. Ondo? Eta etorri zara txuriz. Ondo? Bai, baina praka beltzak. Ondo? begira. Idoia haulan kolorerik? Ba, beti izaten du morea, baina dana gustatzen jataz. Ederto, bai, koloriek bakoitzak berezen jastibak, ezta? Hori da. Nor doma ira? Ni. Hartu leko mesedez. Irati? Bueno, kolorekin egingo dugu jolas, Idoia, Platotik hasita. baina adi, Zenbat kolore ditugun hemen. Jolasteko. baina adi, marka ezagunekin lotu beharko dira. Marka ezagunen koloreekin. Ostean, denbora. Coca-Cola, gorria. Osondo. Yahoo, morea. Ondo. Osondo. McDonald's, horia. Android, Bai, Idoia? berdea. Hau Idoia. Ford, urdina. A ber, aukeratu? Ford, Ondo. urdina. Bai. Ups, marroia. Ederto. Horari! Taula, eta lehenbizikoan gainera zuek ere, orain errepasoan baliatuko dugu kolore hauek ze adierazten duten eta kontatzeko. Coca-Colarena gorria da, gorriak ausardia eta pasioa adierazten omen du, Fordena urdina, konfiantza, inteligentzia, urdina. Androidek berdea, osasunarekin eta azkundearekin lotzen omen da kolorea, McDonaldsena horia, baikortasunarena, baikorra izan behar da, hori jateko. Yahook morea, sorkuntzarekin eta luxuarekin, eta feminismoarekin ere lotzen den kolorea. Eta UPS, bueno, UPS ere esan dugu. Egia da, banaketa zerbitzu enpresa baterako UPS, ez dela igual izenik onena, ematen du paketea galduta ditula, UPS, marroia, oso ondo, 60 puntu banatuta! Oso ondo. Venga, kolore bat. Kolore bat! Venga. Komo ina? Urduri jarri naiz. Niri gustatu, urdina gustatzen zait. Baitu. Zuri? Horia. Horia. Gure... Bai, Gure hemen etxearekin batikoa. platoko koloreak errepasatzen hasita ezken nuke bukatuko, bihar arte. Orduan jarriko gara isil-isilik, egongo gara isil-isilik, eta ardezala lekua, Ainoak noski. Legeak agintzen duen ez ja, hau ja errutina gartuta dituzte. Errutinandik ateratzeko aukera ere badago, eta rola galdatu. Ez, oso gaizki marrazten dut. Bueno, ba, marraztu dezala ondo Ainoak, hortxe kontzeptuak. Denbora. Atxiz, polena, alergia, akaroak, hautsa. Bai. Hautsa. Oso ondo. Monja. Bai. Ai, Ea marrazki bat. katea. Oso ondo. Harri. Hode. Eta beste marrazkitxo bat. Denbora dago, Botila, ekortxua. Oliba, olioa. Olioa. Oliba. Oso ondo. Oliva. Vale. Oso ondo.
zer den hau? Eta aurreko saio baten aipatzen zenuen aizpen arteko magia hori. Magiatik badauka honek, Bikain, akaroei alergia gitxi, kasu honetan bebai. Laura kasmatuta 80 puntu. Zer akustaldi hau panezkak. Robotikan aditua bata biologian bestea. Imintzioka doktore tesia egingo du enarak. Bai? Bai. Hartuko duzu lekua, goazen ba. Eta hemen ere magiarik sortzen den. Entrenatzailea eta jokalaria, hemen ere badago lotura bat eta hortxe kontzeptuak. Denbora. Lorea, belarra, Berritzasiko gara, ostoa, ostoa, oso ondo. Bai. etxea, kuboa, aldea, Imintzioka. jateko, busti, olioa, ogia, edan, eta gero busti, Zer da? Zer dori? horria, papela, idatzi, folioa, Bale, bai. imprimatu, paperontzia, Ez. aldea, karratua, Hor dago, kuboa, baina... Zerekin joaten da, enara? jateko, busti, ardua, Txurro batzuk eta borrago ama bat. Oi, arkatzarekin, Bai, agian. bai, beste kombinazio bat ere txurroak eta ardoa. Ez dugu sekula probatu. nik ere ez, Jateko modukoa izango da hori ere, Claudio Gion moduan. Zu bai, jateko. Bat, 30 puntu! Barkatu parentesia, baina asko gustatzen zait Claudio nola esaten duen. Hogei ziren, hogei puntu. Bai, Claudiorekin despistatu gara, nola esaten duen. Jateko moduko asko gustatzen zait. Ondo. Jateko modukoak puntuak ere, Idoia eta Irati ondo hasi gara, segi ere ala egingo bagenu, fenomeno. Ikasle, irakasle, nor da irakasle imintziotan, hemen? Idoia. Idoia, oso ondo, aktualekua, eta irakatsi guri ere, ze talentu daukagun. Lau kontzeptuak asmatzen ditugun, eta puntuak pilatzen jarraitu. Hortxe denak prest, denbora. Hemen, lehiakide, platoa, haundie, zakue. Oso, ondo. Bragari. Mozkortuta, dantzarie, parranda, Parranda! Ea, marrazten. triangelue, sobrea, Oso ondo hori da, kola, kremaiera, Ez? sandwiche, Bai. kulerok, Bai, oso ondo. Irakasle! Mintzioka ez ezik, marrazten ere bai, oso dotore. Sandwicha jateko gogoa sartu zait. Supermanen kantzontziluek ematen zauen, baina ederto, Laura kasmatu daukazuek 80 puntu. Eta begira, ze gogoa, noiz bait, Idoiarekin parranda bat egiteko. Bai. Ze hain mugitua bada dena, oso ondo Idoia pasako dugu. parrandarako nazarazu. Bai. Zakua eramaten dagunean. Hau, zakua eramaten dugunan, ederto. Ba, hitz eskutua. Ateioka, gure hitzak, eta maider badue, leku hartzen, eta ondo dakizuen moduan, ariketa ondo eginda, puntu asko pilatzeko aukera. Guazten denpora. udazkena, udaberria. Bai. Paso. Masusta, matxa, landarea, larra, itxita, sasia, Oso ondo. Bale, keinu barik, imelia, posta, aspaldi, gutuna. Paso.
Bizkarrezurra. Bai. Posta batetik abiatu, joan gara aspaldira oso aspaldi faxa zelako. Erdibideko zerbait ez elektronikoa baina, hortxe bidean zegoen zerbait. Bi sartu dira azkenean, berroi, puntu, ondo! Beñat, enara, zeuen txanda, hitz eskutuan. Badue, Beñat, Maira, eta... Ia, enara, lortzen dugun, hitz horiek, asmatzea. Haupa Beñat, guazten, denpora. Lurra, Airea. urarekin, Ibaia. urarekin, Lokatza. Oso ondo. paso, arreba, Aizpa. orokorra, Familia. anaia, Neba. orokorra, Paso. paso. Tripa, Beroa. antzekoa, Sinonimoa da. paso, paso, Paso. Digute batzuk, Bai, senideak eta Amaia Sabela. tarteko hori zenidea zen, orokorragoa bilatzen genuen hori. Eta Sabela ere puntuz bete nahi genuen, bueno, azkenean bat sartu da. 20 puntu, zuentzat. Idoia irati hitz eskutuak datoz, entrenatuta, zio zelan? Bueno, Zer, ez da? Gutxi, Bai, gutxi. Jolas apurtxu bet, nordu Maira. Ni. Irati hartu leko mesedez. Bortxe kontuz, sinonimoekin, hitzerroekin eta bar, eta banaka, iasmatze ditugun hor gordetako hitz eskutuak, haupan eskak, denpora. lanbidea, Irakaslea. zikina, Garbitzailea. Oso ondo. Bai. motel, Bizkor. animalia, Dortoka. txikiagoa, Barraskiloa. Oso ondo. Zoragarri. Santo Tomas, Txerria. jateko, Txistorra. irina, Taloa. Oso ondo. Gain. kotxea, Trena. arriskua, Istripua. Haupa. Bai. Anton Daiaski, Aurkezlea. Baina oso eskuzabal irati. Esan du, Baina ondariak ederrak. bakarra, baita ere, zenbat hitz etorri zezigun gogora. Ez baina, bakarra aukeratu gara esan du, biak botako ditut horrela, ez da? Ospetsua hori behar genuelako. Ze polita bestalde, ataundar bat taloaren atzetik, Taungo talo gileak zamatuak oso, eta zenbat sartuta ezkigun, 80 puntu denera. Markagailuak ikusiko ditugu triboren berbetara joan aurretik, 150 puntu ditugu Aranon, Zarautzen 100 puntu, eta Zaldi Barakaunen 220 puntu. Ederto, momentu zaldeak markagailuan eta ia berbek zer esaten duten gaurko berbak bereziak izango dira, liburu batetik jasotako berbak direlako. Jose Luis Sotamendi, idazle azpeitiarra poesia zoragarria idazten du berak, poema liburu bikainak kaleratzen ditu, azken hau, landura eta landura ederronek. Dakartza, gaurko berbak. Ainoa, zeurekin hasiko naiz? Vale, guazen, denpora. Ganoragadea. Betzeroa, Ganoragadea. ilupa, Mendean dagoena. errimea, Bainat, Ganoragadea. ilupa, Mendean dagoena. petzeroa, Kolpea, zartakoa. tampa, Hegaztiak bortxaz elikatu. erroiztu, Ganoragabea, Iupa. mendean dagoena. Petzeroa. Kolpea, zartakoa. Tampa. Hegaztiak bortxaz elikatu. Galkatu. Amildu, erori, bea jo. oso no, Aurrekoak asmatutako heldu eta beste bat gehituta, 40 puntu. Landurerekin jarraituko dugu, eta poema ederra buetatik, beste hitz batzuk datoz. Guazen Beñat, denpora. Lastoaren edo kidekoen errautsa. balbea,
Lastoaren edo kidekoen errautsa. Ilauna. Garbia, odeirik gabea. Aratza. Idoia. Lastoaren edo kidekoen errautsa. Ilauna. Garbia, odeirik gabea. Zoardia. Estreinatu. Mustu. Garbia, xaua. Balbea. Lastoaren edo kidekoen errautsa. Ilauna. Garbia, odeirik gabea. Zoardia. Estreinatu. Mustu. Garbia, Aratza. xaua. Aratza. Oso ondo. Etxaia edo aurrekariari irabaztea. Garaitza. Tapazen, Garaitza zen, baina demoraz kanpo Aurkariari sartu da. irabaztea. Hori bai, oso ausart, eta kontzeptu berriak asmatzen 4rekin 40 puntu zuentzat. Eta jarraituko dugu, Jose Luis Otamendi, zuei gomendioa egin, noski, bera irakurtzeko. Eta neskak 3. taula dator. Idoia, guazen, denpora. Euri langarra. Landura. Murmurikatzen, marmarka. Erasiaka. Sekula ez. Egundo. Muturrarekin lurra arrotuz. Usarka. Ontzia. Aboro. Euri langarra. Landura. Murmurikatzen, marmarka. Erasiaka. Sekula ez. Egundo. Muturrarekin lurra arrotuz. Usarka. Ontzia. Andela. Gehiago, hementik aurrera. Aboro. Irudipena. Begitazioa. Aupa. Hau! Sekulakoa, Idoia eta Iratzi batek lanak hasi eta besteak borobildu. Eta borobildu duena ataundarra izan da. Talo bero bat, 100 puntu! Zondo, Eta markagailuak, zehaztu geratuaren Arano 150 puntu, Zarautzen 140 puntu, Zaldibarra Tauren 360 puntu. Eta alda, Beñat eta Enara, ez du, 10 puntuko aldeagatik. Ai, pena bat. Pena, Ai. Bueno. gustora aritu zareten seinale, oso. Beharki. baina egia da partida batzuk alde apurragatik ere galdu egiten direla askotan. Bai. Ze eramango dugu duena den, mi luzetik, esperientzia honetatik Enara? Esperientzia honetatik. Hombre, dirurik adibidez Beñatekin ez. pasaten denbora. Ahora. Harremanean- Minutuak irabazten da. Bai, ez da, hori da, jokorako gero balio bezala. Bai, ere. erakutsi duzue, bat, zuen taldien oso giron egongo dala, entrenatzailearekin badator jokalaria hemen girona dagoela, Hori da, oso ondo pasatzen zuela, zerra, zuelako Bai. bikote bat izatea gurien. Eskerrik asko. Eskerrik asko, suerte. Suerte. Eta hitz egin dezagun orain, aurrera egin aurretik, eta erronka bat luzatzeko aitzakian gainera, Euskal Herriko berezko fenomeno berezienetako bati buruz, kuadrilei buruz. Mira. Euskal Herriko kuadrilak, eta kuadriletako festak, eta kuadrilla egunak, eta, batzuk egia da, sekta itxura ere izate dutela. Pentsa zenbateraino, kuadrilla askok euren izen propio ere badutelako. Zema zarete kuadrilean, neskak? Ainhoa Maider? Zazpi, berez. Zazpi. Zazpi? Bai, gutxi. Maider? Gehiago, segun zertako. Ja. Osa, azkaugula. Zuen kuadrillak izena du Arano, igual, ez da? Dena Ez batera. ni naiz kuadriak barano. Kontuz, bale, oso ondo. Ondo. Idoia eta Iratik? Izenik? Amabi edo izango gea eta ekipo neskatila. Ekipo neskatila, txalo bero bat ekipo neskatila. Eta Idoia zer dio? Danetik kuadrillak be gauza askotarako, Bai, baina bat esatearen oio golfak. Oio golf. Ze ona. Beste txalo bero bat, oio golfei! Bigarren, usaimena Idoiona dela parrandorako. Bai, ez da? Bigarren zantzua. Bigarrena. Horrelako kontuak jasona ditugu zuen kuadrilen izenak. Nola izendatu duzue zuen tribu partikular hori partekatu izena gurekin. Eta zergatiak ere, aipatu noski izena, oio golfak. Pentsatu genezake zergatia. Zergatia ere adierazi, izenak ere bai, eta horrekin jolas egiteko. Zure kuadrilek izenik? Bai, baina. Nik ez dut esango nirina, lotxatitzen nahi. Izena dugu betiegarri. Asko maite ditut. Izena eta zergatia da beti literatur egarriz, kultur egarriz, ari izan garelako. Ondo. Ezarka da denoi, Zerto, zerotik, hasiko gora, bigarren fasera goaz, eta neskak lehiarako prest. Ondo. Ea puntu kuadrilla bat pilatzen dugun. Definizio mordo bat daukaguta. Ados? Guazen neskak, denbora. Zauritutako besoari mugitzen uzten ez diona. Ubeldua? Ez, mugitzen uzten ez diona. Eskaiola, ez da? Nola?
Eskaiola, ez. Baina igeltsua, oso ondo. Ondo jateko ona izatea komeni dena. Ondo jateko ona izatea komeni dena. Lehen gaia. Lehen gaia, bikain. Buztinez ontziak sortzeko artea. Zeramika. Zoragarri. Norbaiten garapenaren puntu gorena. Puntu gorena edo... Probatu? Ez dakit. Probatu? Ez dakit. Probatu beste zerbait? Topea. Topea. Edo zenita ere bai, zenita. Europa iparraldeko herria. Islandia. Islandia, oso ondo. Harri baten gainean marrazkiak inprimatzeko teknika. Bai? Litografia. Litografia, oso ondo sartu da. Eta denbora. Oso ondo kudeatu duzu amaier hori. Bai, oso ondo borobilduta. Eskerrik. Bale, neskak, 50 puntu. Umetan nahi zenuen aurkezle izan, adibidez. Eta, bai, eta hemen txega, Bai, nik bai. Handik hori bati kontatu dut. 1, 2, 3 ikusten nuen. Begira. Bai. Eta orain Orduan minuzer ni maila alde ederra. nintzen, Alde nire ederra. buruen, Ez Vitoren. diguzu esan, kuadrilaren izena, ez duzu esango? Joski? Ez. Ez. Oso txarto beratuko nahi esatu bat, baina oso Nik txarto. esan dut beti egarri. Zurea zer da, ezin da esan? Pibonexika. Eta zergatia argi dago, noski. Ez dugu azalpenik behar. Pentsaten du gehiago garana baina. Beti egarri eta pibonexikak elkartuko gara noiz bait, Bai. aterako da zerbait hortik. Definizioak orain, idoia eta irati, biak prest. Aurrena idoia, gero irati, oso ondo? Denbora. Ospakizun batean, airera botaz, giroa koloreztatzen duena. Koetea. Koloreztatu egiten du. Beraz, Koloreak. ez. Konfetia. Hauteskunde kanpainaren hasieran, hautagaiek itxasten dutena. Kartela. Oso ondo, aire navigazioa aztertzen duen zientzia. Aeronautika. Zoragarri. Alakoa da akatsik onartzen ez duena. Zorrotza. Bikain, mendian edo hiriguneetatik kanpo dagoen kapera. Ermita. Zoragarri. Aldartearen edo gogoaren sinonimoa da. Enplea. Bikain. Jokaldia dudakoa denean, baina baita ikusgarria ere, eskertzen dena, Errepikapena. errepikapena, bikain. Denbora batez lana uzteko eskubidea. Eszedentzia. Eszedentzia, oso ondo, argentinarrek ederki dantzatzen dute. Tangoa. Tangoa, fruitu lehorretako bat. Anakardoa. Anakardoa, oso ondo! Neskak ze programa egiten ari zaretzen, eh? 9, puntu! Nik definizioan gehituko nuken fruitu lehor onena. Anakardoa. Ez? Anakardoa zein da. Bai, horrela kurbatura daukana, horrela itxura fetala bezala dauka. Suave bat. Oso ona, Ez? Bueno. Beste be, Zer nago, bakarrik hemen? Bueno. Ekintza ikastola, anakardoa gustoko dituzue? Ez. Txalo eskatu behar nuen, baina, ze gustatzen zaizue? Kakahueteak, txalo beroa, eta ekintza ikastola. Nire bai. Anakardoako beha? Gartuek eta hartuek, krakra. Hola, bixiua, bai. Gazi. Erton, gazi zeuek. Hori. Eroglifikoek asumatuta. Gazti datoz eta hauek ere. Neskak, guazen, lehenengo eroglifiko dator, asma ezagun denpora. Esan ipurdia mugitzeko. Alferrari. Bikain. Hortxe, telesail zoragarri bateko pertsona ikusten genuen, estralurtarra zen Alf eta Ferrari bat. Alferrari. Ederto. Oso polita. Urteen seinale, Bai? Asmatu egin du, Ez di alperrik joaten. Esperientzia da hori da Hori, inoa. esperientzia. Alf oso ondo egoten zan? Ja, Bai. Hau egiten zuten eskutatu, ez da? Bai. Bisitak zetozenean eta... Bai. Ondo, zer. Zerbait. Vale. Bai. Bigarren eroglifiko bat denpora. Nire zakur guztiak dira, Asko, epila... bada erantzunen zati. Laranjan... Nire txakurrak, nolakoak? Ezinak... Nolakoak? Nolakoak? Emeak. Meak. Nire txakur guztiak emeak. Dira, Bai. meak. Ikusten genituen. Atxekabean lagun, Ni ere saiatu naiz, eta... Hortzeon, baina ez dut ikusi. Kea.
Hirugarren hieroglifikoa, neskak, denpora. Lehendabiziko aldiz, bisitatu dut. Zelanda berria. Oso ondo. Udaberria. Oso ondo. Udaberria ikusten genuen, zelan udaberria aukenduta, da berria, zelan da berria. Bereziki fin da bil eroglio, Erakusketa bat ere antolatu genezake, eroglifiko hauekin. Ze, ja, simboloak eta nola erabiltzen duten. Erakusketa sarreran, kantu apurtxu bet, antza izpaek. Badaukagu plana. Badau. Eta baditugu puntuak, 60 denera, oso ondo. Ondo badau. Badau. Euskal kulturak badu, zer Hori. erakutsi. Idoia irati eroglifikoek. Etxetik eta idoia bai. Etxetik ikusten da apurtxu bet, gero... Errezago dana, brokorrien, hortik egin behar. Irati, alkarren laguntzerekin, ia lortzen dugun. Guazen, denpora. Nola du izena zure lagunak? Kopa. Bale, nola dago? Erdiko. Biko. Ez? Nola dago? Bi kopa elkartuta. Si, simetriko. Ia, ordenatu. Kopa, nola dago? Kepa, koperdi. Pako. Hortxe kopa. Koparen erdia, eta ko eta pa alderantziz. Pako, ederto. Baduzu, Pako izeneko lagunik? Bai. Bai, Alde guztietan dago bai, ez Pako. da. Eskuminak Pakori, noski. Horize. Ia bigarren eroglifikoa, denpora. Nolakoa da zure aita ginarreba? Etxe, la, Ez, zer da? Jauregia. hori, Ez, leku bat. nun da hori? Azpikoa da la. Bai, Bai. la Zitala baderantzun ez. zati. A ber, Zitala ez. Eliza, Zabala. ez. Ikusten genuena, Petra zen, Jordania. Petrala. Vale. Ez da zuen kasua? Aita ginarra ba Petralik ez? Ez. Ezin esan, telebistan gainera. Niri oso jatorra da. Bai, nire ere, bai. Bai, erto. Hobeto zeuentzat. Denak pozik. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Nola nahi duzu bakailaua? Pilpilean. Vale. Erto. Akenduta pil, bibidar, pil, eta ean. Ederto. Errazagoa eroglifikoa pilpila egitea baino, Kasu Hori ere honetan bai. misterioa delako. Oso ondo, bi zuzen erantzun da, 60 puntu zuek ere. Eta beste misterio bat jarraian esaldi bihurriena. Nola antolatu, nola osatu bokalez. Oazen, Bai, venga. Biok prest? Bai. Ea ba, dator lehenbizikoa. Denbora. Faltzesen, Ez? Asian, Asia Asia erdialdean. erdialdean. Dute. Jatorria. Baina. Faltzesen ere. ekoizten dira. Ekoizten dituzte, Oso ondo. Oso ondo. Ezen bat ja pantailan ere antolatuta egongo. Zirudien irakurtzen ari zinatela, Wow. Errex. Trebetasuna. Trebe. Berezkoa. Ea bokalak ere ez dauden lekuan ikusten ditugun? A ver. Denbora. Ez da kar, kordetan, lotuta. Hauek. Ez da a, H aurretik bokal bat? Ohiko salgaiak dira. Gasteizen. Gasteizen. Santa Agedan. Santiago. Santiago, egunean. Hau pasuet. Oso ondo, trebetasuna beharra begi. Ba. Sondo lotuta, Pista guztiak. Ea ba, hirugarren ere badator. Denbora. Usain. Ez. Ahoak. Ez. Askok, Ez. Uzten. Ez. jende Handia. askok, Jende askok. ahoan, Ez. Jende askok. usain, Jende askok. jaten, Jende askok. Dutale. Jende askok, beste bat? jaten dituzte. Ez. Jende askok ez. Ez ditu. Ez ditu. Jaten. ahoan, usain, iraunkorra, usten, duela. Zen hori ordena. Dale. Bai. Irakurri. Hortxe, dugu. non bai. Laugarrena. Osatuko dugu hau? Ozen. Ea ba. Demora. Lagun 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 artean. Jaigiroan, Jaigiroan. edo gaupasa, ondoren. zopan, jateko, ohitura dago. Ohitura dago. Bikain. Barizuma denpora. Iru. 80 puntu, neskak bikain. Asia erdialdean dute jatorria, baina faltzezen ere ekoizten dituzte, kordetan lotuta, ohiko salgaiak dira Gasteizen Santiago egunean,
lagun artean, jaigiruan edo gau pasa ondoren zopan jateko itura dago, zer da? Baratxuriak. Baratxuria. Ikus dezagun. Oso ondo, komodinan eskak. Bikain, ederto. Ze gauza ederra, baratxuria. Zenba denpora, berak zopara izan barik. Zabitu zer nadan? Nik egite dut etxean da banatzei dut taperrak gero. Karri bat, neuri? Karriko izut. Oso salien, nahi? Oso ona, Pixka pikantea horrela. Arrañedo? Ez. batzutan botatzen Urdaia da. fiko pixka batekin, eta bar, batean mi luze txoriene bilakatu da, ez da? Ez, bai, ondo. Ondo. Ekarri, Ekarriko dut. Ekarri benetan. Ekarriko dut. Bale. Ederto neska bikain. Komodina lortu dutela, idoia eta irati, beste hainbeste lortuko bagenu. Bai? Saldi bihurriekin zer moduz? Parranda bihurriak egiten bai baina? Bueno. Bueno. Ordena da, zailena. Ea. Ba, guazen lehenbiziko ordenatzera? Denbora. Liburuekin. Ez. Elizako. Ez. Laborategi. Sorrera. Ez. Hauen. Hauen sorrera. Hauen sorrera. Elizako liburuekin. Ez. Hauen sorrera. Laborategi batekin. Eta Elizako liburuekin lotuta dago. Liburuekin lotuta dago. Aupa! Bikain, Bidea topatu dugunean, bukaerar arte. Iratigon hori, ederto. Hori. Ea idoia bokalekin, bai? Denbora. Kolore eta forma askotakoak Kolore daude. eta forma askotakoak daude. Baina hankakoak. Ez da A, aurretik bokal bat, aurretik beste bat, ez da E. Oikoenak. Sartu bi bokal eleta gero. Leik. Ez da lei. Lai. La... Eta horiak dira. Laukiak eta horiak dira. Esaten zunien, sartu bi bokal beldurtu. Bai, ez da. Beldurtu egiten gara danok. Sartu bi Aukera bokal, asko. non. Ez dut nahi. Bueno, zuen Laukiak. probak egin, Eta alako batean bitxiko da erantzun zuzena. Antolatzen ondo moldatu gara, ea beste behin. Denbora. Zaparradak. Ez. liburuetan, Ez. bileretan, Bileretan. Ideiak antolatzeko. Ez, bileretan, ideia zaparradak. Jasotzeko. Eta Ez, jasotzeko. erabiltzen dira. Eta liburuetan gaiak antolatzeko. Eta ikasgaiak liburuetan antolatzeko. Ikasliburuetan? Gaiak antolatzeko. Ikasgaiak esan dute. Ikasliburuetan. Antolatzeko. Nik entzun dut. John Gong, nik entzun dut. Bueno, Hainbeste gauza entzuten dira, ez da? lagun berriak egin nahi. Ikasgaiak esan dugu segida, baina ez. Ikasliburuetan ziren gaiak. Dena dela? Zer zabiz? Gauzak zuzen egiten, ez da? Legeak agintzen duenetan. Laguarrena bokalak. Denbora. Gaur egun, oso no? Paperekoak. Ez ezik. elektronikoak ere. Izan daitezke, oso no, bai. Aitzakiarik ezago hor, Primeran. Bi, 60 puntu. Hauen sorrera laborategi batekin eta Elizako liburuekin lotuta dago. Gaur egun paperekoak ez ezik, elektronikoak ere izan daitezke. Zeri buruz ari gara? postitak. Postitak. Ikus dezagun. Oso ondo! Komodinan ezak, oso ondo. Horagarri. Eta elektronikoak oso ondo eidoaz. Irakurri nuen aurreko nik ez ditzut erabili. Bai. Oraindik? Bai? Ni bat nahi oso zale. Ja, paperean. Zale, bai, paperean. hartzeko. Eta post-it esaten duzu, te guztiekin? Post-it, bai. Jendea post-it ere esaten du, pixkat urduritzen naiz. Bai, ez. Dena dela. Nire mania dira, sokatirara goaz, Ainoak eta Maiderrek 200 puntuta komodina, idoiak eta iratik 210 eta komodina. Baina ondo zehaztut egon da, Bai, ez da? Bai. Positez, post-it bai. Post-it, bai, Ederto. mesedez. Ba, bikain, neska saio osoan zehar, ea sokatiran zer gertatzen den, ian orduan finalera, sokatirara goaz. Ainhoa Maider, hasiko gara, 10 puntuko aldea, ez da ezer, komodin bana. Zorte hon, bitaldei, mozen, denpora. Zein da zentral nuklear gehien dituen Europako herrialdea? Ukraina. Frantzia, nola izena du Montxo Armendarizek zuzendu eta ikaskin bat protagonista duen filmak? Kasio. Oso ondo. Idoia Irati, denpora, nor da atletikeko nesken entrenatzailea? Iraia Iturregi. Oso ondo. Ainhoa Maider, denpora, jaisteko, zer egin behar da beti? Jo. Oso ondo. Idoia Irati, denpora, ze hiriburutan ospatuko da 2023ko Elhuyar Zientzia Azoka? Donostian. Bilbon, zenbat alde ditu kubo batek? 6. Oso ondo. Ondo, irudikatu dugu kuboa,
zenbatu ditugu alde guztiak, eta ondo erantzun da, zoragarri, bizi-bizi doa sokatira, segi hortan. Guazen denpora. Zerez eginda dago isturitze eta otxoslaiko lehizeetan aurkitutako txirula? Ez urrez. Osondo. Idoia Irati denpora. Nor arduratzen da aurrei opariak banatzeaz olentzerorekin batera? Mario Mingi. Bale? Gaur ez dauko aitzakiarik, erantzunak ze argi eta ozen, segi horretan eta segi asmatzen. Denpora. Ze erakundek du asmoz eta jakitez goiburua? Euskal Ikaskuntzak. Bikain. Iapa. Idoia Irati denpora. Nora etxara joan piper egin baduzu? Eskolara. Bale? Hau, bizi-bizi eta arnasi gartzeko bat ere demorari gabe. Aprobetxatu tarte hau, eta segi. Neskak denpora. Ze zenbaki du Amerikako Estatu Batuak zeharkatzen duen errepide mitikoak? 76. Bikain. Idoia Irati. Denpora, Euskal jatorriko zein aktorek parte hartu zuen Pretty Woman filmean? Komodina. Osondo, Hector Elizondok. Ondo, erabiltzeko dagoelako, denbora desente geratzen da, baina errentatxo bat aprobetxatze aldera, erabili dugu komodina, Ainhoa eta Maider zuek atzetik, baina komodinaren jabe. Guazen, denpora, zer esan nahi du irudeko de horrek? Dimensio. Osondo. Idoia Irati, denpora, Gipuzkoako zein herritan dago herri musikaren txokoa? Oi hartzunen. Bale. Ainhoa Maider. Denpora, nok idatzi zuen Mailuaren odola liburua? Komodina. Aingeru Epaltzak. Bale, ez. Mailua bai, komodinare erraminta lantresna ona delako, erabili dugu. Eta akabo komodinak bi aldetan 53 segundo sokatira burutzeko. Guazen neskak, denpora, zein estilotakoa da Baionako katedrala? Bai? Paso. Gotikoa, zein da munduko bigarren herrialderik zabalena? Paso. Kanada, 80. hamarkadako zein urtetan hil zen Bob Marley? Paso. 81, ze frutu ematen du aritzak? Zurra. Bai. Ondo erantzun arte, Despisto gara, guztiz. Bai. Eta nire bai. Eta gure bai, nik paso bota Zen dut. astea izan dugun, Bai. komodina erabilitakoa noski txanda, beste bikotearen zatizaten delako. Bai, bai. Pena, Hor juntzaio. Bana. Puntu asko joan zaizkigu, 77 denera, baina 31 segundo daude oraindik ere aurretik, Ainhoa eta Maider zuena da txanda orain. guazen denpora, nola izena du Sakanako herri aldizkariak? Guaixe. Oso ondo. Idoia Irati denpora, nor da animalien sendagilea? Albaitaria. Oso ondo. Ainhoa Maider denpora, nok idatzi zuen La Rosaren izena eleberria? Paso. Humberto Eco, nola deitzen zaio errealitate virtual eta fisikoan hasten duen unibertsoari? Kuantikoa. Metabertsoa. Nola izena du musika tresnak afinatzeko erreferentzia modura erabiltzen den tresnak? Diapasoia. Bikain. Eta afinatu dugu azkenean, erantzuna zuzen bota, 8 segundo, eta 12 puntuko aldea besterik ez. Idoia eta Irati asmatu egin beharra dago. Ja. Guazen neskak, denpora. Zenbat ziren Greziako mitologiako musak? Paso. Bederatzi. Zein da espiletako produktu kutxuna? Oso ondo. Eta piparrarekin batera, denbora ere agortu zaigu. Bai, eta pipartu dira puntuak ere, ze gertatu den gaur oso berezi izan da sokatirakoa. Ainhoa eta Maiderrek denbora bukatu denerako 220 puntu eta Idoiak eta Iratik 190. Baina zanakoa, despiste bat tarteko. Merezimenduz aurretik zinatelako, Bai, baina txandekin nastu gara eta... hurrengorako ikasi dugu. Hala ere, Idoia Irati, ze saio zoragarri egin zuien danak asmatuta puntu piloa Oso onak. lortuta, eta hurrengo biluzten beste txanda bat. Bikain, erorten eskak. Eta sokatira goraberatxua izan da gaurkoa, baina gorabera, Ansatarrak finalean, Bai. oitu gara ja, hau ikustera, zuek? Aspertuko ziren igual gutan. Aspertu, bueno, hemen kontua da aurrera egitea, eta nola gainera 220 punturekin denera irabazita dituzu ja 1.456 euro, Ongi. Ez da berriketa. Ez. Eta erne gaur zakuan jokoan baititugu 8.000
€207. Oso ondo! Bidaia apur bat egingo dugu, pertsonaia ezagunekin, Ainhoa eta Maider. Prest? Vale. Zakuaren bilagoaz. Gure gaurko hiru eremuak: Irlanda, Eskozia, Gales, hiru herrialde anglosajoi hauekin egingo dugu jolas. Jarraian aipatuko dizkizuedan pertsonak, irlandarrak, eskoziarrak edo galestarrak diren, asmatu beharko duzu, Prest? Beharko. John Benjamin Toshak. Nik ez dut arrastek. Hiruak, Toshak. Bai? Ezagutzen dugu Euskal Herrian, irlandarra da, eskoziarra da, galestarra. Venga, Gales. Intuizioz. Catherine Zeta-Jones. Irlanda, hola? Aktore ezaguna, irlandarra, eskoziarra, galestarra. Irlandarra, esango nuke nik ez dut zergatik. Bai, zuk ez. Nangua. Nangua esango zen nuke. Eskoziako, baina ez arrastu gabe. Ba, nike bai. Ales orduan. Ez Irlanda eta ez Eskozia. Ez, Irlanda. Irlanda. Bai, Irlanda. Zuri olako... Ez dakigu. Ken Follett. Denak, hortxekuak, denak. Bai, hola. Eske handaude. Ken Follett, idazlea, ezinbestekoa. Bai. Nongoa den ordia? Nongua da? Nongoa den. Ken Follett. Gasteizen ere bere estatua bat, bada? Katedralean. Irlandarra, eskoziarra, galestarra. Zer. Ez dakit. Galestarra jarriko du. Venga, jarri. Ez baitakiu. Hau pentsatuta ere nahiko lan. Galestarra. Sinead O'Connor. Irlanda. Sinead O'Connor. Bai ez? Ez dakit nik. Irlandarra jarriko du. Bai. Irlandarra jarriko du. Irlandarra, Sinead O'Connor. Bono. Ja? Irlandarra diago baizarea. Bai. Alostut. Bai, Irlanda. Abeslaria. Irlandarra. Eskozia hortxe daka. Alex Ferguson. Futbol entrenatzailea baita. Eskozierra, ez dakago eskozierrik eta. Bai, baten jarri berko Eskoziaren, Eskoziarra Bai, gaizki. Christian. eta Christian Bale. Bale, aktorea. Ez importa. Bai, ala berko. Galesen jarriko du? Ondo. Baz gaitezen, jakiten, pertsonaia ezagun hauek nongoak diren. Sinead O'Connor, abeslari ezaguna, irlandarra? Oso Bono? Bikain. Sinead O'Connor, eta ea hiria ondo ahoskatzen dugun, Glengarry hirian jaio baitzen. Nothing compares to you. Eta Bono eta taldekideak ere, U2 taldekoak alegia, Dublindik Irlandatik datoz. Ken Follett. Idazlea, galestarra bikain. Cardiff hirikoa. Sir Alex Ferguson. Eskoziarra? Ida, futbolari hori eta Manchester Unitedeko entrenatzailea. Glasgow hirian jaio. Trukakia. Catherine Zeta-Jones. Aktore Irlandan.
Toshak, futbol entrenatzailea Galesen, Christian Bale, aktorea Galesen. Erabiliko dugu? Pentsatuzu? Eska bat. Ez. Nik ezaken nondi noa moitu. Nik ez da ere, ez genekin non jarri, eta trukak ez ginuke jakengo zeinekin ibili, eta noako. Aurrea, holaxe. Bai. Kendu egingo dugu? Bai. Trukakia. Toshak, Realeko entrenatzaile hoia, galestarra. Eta Ken Folleten bizilauna, berare Cardiff irian jaioa. Araba. Zauzak. Christian Bale, aktorea ere, bueno, bestak beste, Batmanen ikusi genuen, ezta? Galestarra da bera? Oso ondo. Batman, The Fighter, pelikulan ere ikusi dugu. Eta galestarra. Nahikoa Berriz ingula. batekin geletxu behago? Nahikoa ingula eginean pentsatzen. Berriz batekin? Sean Connery be bai, galestarra zen. Catherine Zeta-Jones, badakizuen orden. Bai. Aktore ezaguna. Bai. Baina non, zeitxetan jaioa eta non? Irlandarra, Eskoziarra, galestarra. Batera gaude, 8.307 euro ditugu zakuan. Hortxe gabiltz, hurbiltzen. Berriz batekin, kank. Guazen. Catherine Zeta-Jones, Irlandarra izango balitz. Posta ederra, Bai, hartuko genuke. Eta 3 mordo bat. ere? Ainhoa Maider. Catherine Zeta-Jones, Irlandarra da? Galestarra! Hau baneskak! Berriz ere eta gertu ginen, Ainhoa eta Maider, zuek zarete gure Batwomanak. Superbotereak izan badituzuelako, 1.456 euro ere bai, eta beste saio borobil bat osatuta. Bortxe, nazioarteko izardanak eta etxeko izardanak be bai, iluzera mondiatuta urrenguen.